Euskal Herriko txoko askotan moduan, Debagoienean ere hainbat eta hainbat jai ospatu dituzte azken hilabeteetan. Asko, herrietako jai nagusiak izan dira, baina lasaie, oraindik ere geratzen dira eta irailean bertan ospatuko dituzte Leintz Gatzagakoak, Bergarako San Martinak, Atxabaltako San Miguelak eta Oñatiko San Miguel eta Errosaixo jaiak. Horiek jai nagusiak, baina badakizue Debagoienean makina bat auzo ere badago eta horietan ere ez da parrandarako aitzakiarik falta. Aitziber Aranburuzabala, arratsaldeon. Arratsaldeon goiat. Gipuzkoako artzai txapelketan ibili zara asteburuan, baina baita jairik jai ere. Olaxe, badauetan une aukeratu. Hori da. Zaterako Aramaixon, ez da Ibargoia auzuan antolatu dituzte, asteburuan egin dituzte, eta baskotarikoak egon die, gaztetxokuak antolatuta esaterako, aurrak gustora asko ibili die jolasien, gero alaia kantuan ekimenarekin gozatu babien guerdixe, gero elkarrekin be bazkaldu inabien, da bestelako gehiago be izen ziren. Hori da ez da, Aramaion hasi gara, Bergaran ere ibili zara, izan ere Osintxu auzoan, izan da, ez da oraingo asteburuan ere zertaz gozatu. Bai, hoxe, Martiritxo pertsonaia da, bertako esan daigun zaindarixe, eta aretzen jatxirekin ekin utzien urtero moduen, zorrotuta egin habien gero bizikleta martxia, politxasku gainera, jentiak ondo prestatutako mozorru epe bauzen tartien, gainera gero plantxire baten die, plantxin gainera oso ondo hartzen dituzte, han segulako merixen dira preparagu gutzien, eta alaxe ibilizien. Indarrak hartu eta buelta herrira. Bai, antolatzaileakin izan ginen, zapatu goizien, leire Arruela hitzekin hain justu, Osintxuko jai batzorde. Parte hartzea oso ondo, momentuz oso ondo. Behintzat, eguraldixak laguntzen da bitxartian, atzo be jendetsua etorri izan, ez orain dela urte pila bat, ezela jende pila bat etortze zana, baina ondo egon zan. Marmitako usainean, ibili zineten, ez da Itziber? Dudabarek eta zelako usain gozu euenan eguerdixen sekulako lapikuak prestatzen ebitzen, sukaldari itzaleiak eta itxen dabie, urtero, eta aukeraketan dabe, menu diferente bat, eta enguen marmitako etxe eta maika talde, ze batzuk bikoteka, beste batzuk launaka, formatu ezberdinetako sukaldari taldiak eusen antxe, eta gu batzukin izan ginen, eta kuriosua ze bat pentsaizue, Andaluzietik eta enatorri izan. Pentsa? Kontauko da berak. Kadizen bizidan Osintxuarra, marmitakoa prestatzen. Noski bai, hemen 1000 kilometro egin Osintxuko jaixeta etortzeko, marmitxakua egin, hau alabiak entorri naiz. Eta Kadizkoak harri dozu osagaixak ero bertakuko bete. Almadra bat ekarrigo atuna, hemen, almadraba. Atun da almadraba. Nora, nungu hau, atuna, barbatekua. Hortxe sekretua orduen. Hori beste sekretu dauko, Amantal da guzti, txukun lanian. Bai, itxuraz behintze, gero ikusiko resultaua, baina, momentuz pozik, itxura politia dauka eta... Makina bat biderrez, eta marbitako prestatutako izango zara, ero ez? Ni benetan ez nahi sukaldari oso ona, baina saiatzen naiz topera, eta pentsatzen dut oso goxu hartzen bidezkula. Zeinekin zabiz? Nire seme alabekin eta loiba batekin. Prozesua, nundik nora, sekretutxua? Sekretutxua, betik eskatu dugu pizkatxo bat sukaldari izan munduan dabiltzenei, eta gero norberan iritsi batzuk, norbera pentsatzen da bena hortik jasotzen danetik. Gure sekretua zein nan? Gure familixako sekretua betidan ikizen dana Bergarako arraindegi sekua. Ezin da esan, por supuesto. Osagaia behintzat hona da ekotzu, eta itxeko prozesu ezala doi ezu. Ez da git, denokin dugu moduan. Lehenengo sofrito edo lain eta patata zuritxuta, eta bota eta oine atunakin azkenengo momentuan. Ez da. Tira Itziber, sekreturik kontatu ez dute kontatu, zeukan ibilita ikusi edo ikasiko zenuen zerbait akaso, gero hori bai, elkarrekin bazkaltzeko elkartu ziren, ez da? Hori da, bazkeira geraketako aukereik ez gauenek zuk esan duzu moduan gero, beste toki batera familiginelako, baina begisek argi ibili ginen. 150 lagune batu ziren, itxen da beleiaketia, eta hoxe izaten da gero, herri bazkeirako bazkaixe. Eta gero, bestelako gehiago egon ziren, fanfarre taldiak izaterako, girotu duen gero bazkalostie, gero lakete taldiakin egon zen erromerixa, astu beharik, bezperan beha ipatu ditugun ekitaldixez gainera, kontzertu egon zala,
Bergarako Aliritzi, hori eta Lemake taldiak izan zielako bertan. Tira, baina dudabarik, batzuk jaietan ibiltzeko, beste batzuk lan egin behar beti gertatzen den moduan. Derrigorrian eta relebo bierra derrigorrizko izeten da. Eta eskaketan edabitze, osintxuko jaie batzordean. Gu izan ginen Mikel Mendiaratxekin, bera tabernan barran eguen orduen lanien, esperuen gero atzaldien relebo izango eguela, ez dakigu, euki eguen ero, ez geuen eta bueltatzeko aukerek euki, eta izan ginen Leire Arruelaitzekin bebaita, bera, gustora prestatzen diela, alako lanak gustora egiten diela bai, baina, aukeran atzetik relebo bat hor, askoz gustora. Txosna lanien zauz, gustora? Bai, igaz begon gitzen, da urten barrio toko jako, eta ondo. Lehen garai baten asko ginen, eta oin gero eta gutxi, eta berriro gabitz, lehen ibili ginenak, martxa hartzen, porque ez dakiz ze jarraipen daukan, jende gaztia ez da betiko arazua, ez? Jende gaztia lagaitzen dau, eta hor gabitz. Pozik. Atiak zabali dare, eta zemat eta jende gehiago, ideia gehiago dau, eta gauza gehiago inleizke, eta aurre kontuak emoten da benean, hortan jarraitzuko. Ze osintxuk hori merezi dau? Nik uste baietz, merezi da bela, ez? Beste, auzo guretako oso garrantzitsua da, gu beti hemengoak izanga, hemen biziga, eta bizitza nahi jau emoti auzuai. Ze bestela galtzera doia. Errelebori ere iristen den, Aitziber osintxutik Oñatire egin behar dugu. Oñatin, Bidebarri eta auzoko jaixak izan die asteburue honetan, egu bakoitze gabien izan ginen bertan, kontzertu egon zen, kontzertu ez gainera, bestelako gehiago, aurrentzako jolasak eta puzgarrixak, egun txapelketa izan dira. Egu bakoitzean esaterako, barrezateko garratze taldia izan zen, borobildu eguna eman aldisa, aldez aurretik baina Bizkaiko txuleria joderre egon zen, eta Nafarrako aizkan taldietan egon ginen, karpapeien eurixia hasi zen, da karpapeien beteta eguen, por cierto, eta gustora asko. Eta azken geldialdi bat egingo dugu Aitziber Arrasaten, hemen gure egoitzatiko sorbil dugun, kale edo auzune batean, ez da? Bai, ekaitzegoen iragarritxa zapatuen eta ineuen da potauen da gustora asko gainera, ez da? Eta justu ekitaldi asko azteko duzela. Baina, jaigiru dauenien eta aurre etxeko gu dauenien, baiten dana da hartuta moldatu. Gu atzo Tomekan egon ginen, zapatuen egon ginen, eta hori zaparra da irudi batzuk jaso genituen, bestiek beste. Eta gero Tomekan atzo goxien elkartu eginen ekane atxekin, Zarugalde kaleko jai batzordeko kideekin da berak urte oskun, zertzuk izan ziren da zelan inutzien ekaitzari aurre. Egun osoko egitara hutsu bat antolatzen dugu, holan kalian dako eta apurua xumia dana, baina gustora hartzen duguna, eta goixian hasi ginen txupinasotxo batekin, eta gero bertso trikipoteo bat, eta kuadriatxo bat elkartu ginen, gustora ginen abertsuak entzuten, eta ondo egualdixan lagun auki ginen, suertia zentzu hortan, eta ondo junzan goixeko egitaragoan parte hori. Atzaldian egitarago hasten da mus eta partxiz txapelketakin, eta girotxua sortu zen, pareja batzuk hurbildu ziren, 11 bikote elkartu ziren mus txapelketarako eta 8 lagun partxizerako, eta hori, giro nian eta batian ekaitza sartu eta apurra dana moldatu berrezan ginen, egualdixan egoerara. Auki ginen suertia, Branka Taberna frentien eukitxa, mus txapelketan finala bertan jolastu zala, eta gero, hori, pena, txikitsu arrostaitzeko dantza emanaldi bate prestatuta huela, eta bakigur egon zila aurreko aste dana ensaietan eta gertu eusen urteteko, baina ekaitza sartu zen ez hori bertan bere itxe ginen, bomba japoniarra bai, baina beste ekintza dana gutxi gora bera moldatu genitxun. Beste formatu baten, buru handixak beste ordu baten, merixen dia umiendako enginun, bolo-bolo abiarrian geuken gauzak hurbildu zien umiei banatu, eta elkartu ginen jendiakin girotxua sortu ginen. Txistularitxak atertu zauen urten ziren, kale jiran behi zien apurtxo bat, eta gero guztiz atertu benean faixa etorri zen, eta gabeko dantzaldixa Markel Goikoleakin. Ze importantia da, Zarugalde kaliepe jaixek eukitzea, zeatik?
Bai, nik ustotelako bizitza mutotzelako herrixai eta kaleko jendia urteten dan egon badalako. Egisa dabe, badala kale bat be, jende heldu asko bizi dela, eta farira be, jende heldu asko urteten dela, ez, eta eurak asko eskertzen dauen egun bada. Orduan, esker horrek guri be motibetan gaitxu jarraitzera. Tira Itziber, arte, asteburuan jaiek emandakoak, datorren ari begira, proposamenik bai? Bai, goiena.eus atari izan, hortxe dauketzu agendaren atala, eta bertan herri-zerri askotariko atopoko dituzu eta gustukuak eta parranda saliok bete-beti netzari nope, kultura ekitaldi bat ero beste, ero gastronomia ekitaldi bat ero beste, segurtu poko zuela. Bote prontuan esango zu, bezaterako lehintze gatzagan, jai nagusixe badielako, eta oinetin, jarreketan daue bertan, atzeko kalen izango die, onguen. Primeran, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko.